Estibalitzan zuzendaria. Eskerrik asko, Txogat euskaten amak eta horrek ere beharko baitu gauzak. multitasking egitea. Bai. Ikastaroek sortu zirenetik duela 5 gehiago. Eta gure asmoa kopuru horitik dugu bidelagun uda ikastaroetan. Ahozkotasunaren gaineko tailerrak ditugu gogoan. Urteroko zita izan baitira sailburuari ere eskerrak. Hizkuntza plangintzan eta antropologian graduko ikasketak ere egin ditu. 1994an euskara teknikari lanetan hasi zen. 2001etik institutuko sustapenaren eta plangintzaren eta hainbat artikuluren egilea da. Baina are gogo betegarriago bat. Teknologia berrien bitartez gurekin bat egin dutenek ere izan dezatela egun ona. Euskararen familia bidezko transmisioa, ezaugarriak, egoera eta bilakaera. Hau da, proposatzen dugun izenburua oraintxe asteragoa zen ikasturte honetarako. Gogoan dut, Itziar Alkorta, udako ikastaroen zuzendaria, noiz eta nola hasi ziren udako ikastaro hauek orain dela 40 urte. Eta uste dut, gure era sartu aurretik aipamen bat merezi duela honek ere. Ia menderdia bete dutelako Euskal Herriko Unibertsitatearen eskutik urtez urte antolatzen joan diren ikastaro hauek. Bada zerbait eta ez nuke aipamena egin gabe utzi nahi. Hizkuntzaren biziraupenean oinarrizkoa den gai garrantzitsu batek ekarri gaitu gaur hona. 2012an euskara sustatzeko ekintza plana egin zenean lehentasunen artean finkatu zen hizkuntzaren transmisioaren kontu hau, eta honela zehaztu zen. Familia transmisioa bermatzea helburu bezala. Bereziki, 25 urte barru izango diren 30 urte zazpiko gazte elebidunek euskara ere izan dezaten etxeko hizkuntza. Eta honela zioen, hauxe dugu etorkizunaren gako nagusia. Familia transmisioari buruz hitz egiten dugunean, hizkuntza afektiboaz ari gara hizketan. Funtzio afektiboa betetzen duen horretaz. Haurrak bere ingururik hurbilenekoarekin harremantzeko jaso eta erabiltzen duen hizkuntzaz. Ari gara baita ere, hizketarakoan, familia horren edo haur horren ardura duten guraso eta zaintzaileek egiten duten aukera linguistikoaz. Familia transmisioak esan nahi du, gizartean balioa ematen zaiola edo ematen diogula transmisiorako erabiltzen dugun hizkuntza horri. Eta esan nahi du, erabileran eta jarreretan eragin positiboa izango duela autu horrek. Beraz, euskararen biziberritze prozesuan erabat garrantzitsua den aukera baten aurrean gaude. Baita, ekosisteman eta inguruko harreman guztietan izango duen eraginagatik ere. Jakina da, etengabeko aldaketan bizi garela, gure familia moduak aldatzen ari dira, gure bizi moduak ere bai, eta hizkuntza transmisioak ere izan du jakina aldaketarik. 2016an egindako ikerketa edo inkesta soziolinguistikoak esan zigun euskararen familia transmisioak gorantza egin duela euskararen lurraldeetan, bereziki Euskadiko erkidegoan. Baita ere esan zigun gero eta gehiago direla etxean euskara jasotzen duten euskal hiztunak edo euskera ere jasotzen duten euskal hiztunak. Datu garrantzitsua iruditu zitzaigun eta lanerako beharrezkoa.
Eta horrela, erabaki genuen ikerketaren bitartez gai honetan sakontzea. Ikerketarena gure sailean ez da hitz hutsa. Hasiera-hasieratik erabaki genuen, beharrezkoa zela, hartzen genituen erabaki eta jarduera guztien inguruan ikerketa sustatzea. Eta ikerketan oinarritutako ondorioak eta erabakiak hartzea. Eta horretan dihardugu orain ere. 2016ko ikerketa soziolinguistiko horren gainean, ikerketa berri bat egin genuen 2020an. 2016ko datu soziolinguistikoei, datu kuantitatiboei, ikerketaren eta azterketaren bitartez, gogoeta jarri genion, ziadekorekin batera egindako lan baten bitartez. Ikerketaren ondorioak eraman ditugu Nafarroako agintariekin eta iparraldeko euskararen bulegoarekin dauzkagun gogoeta maila, 3ko itunera. Eraman ditugu baita ere ondorio horiek Euskal Autonomia Erkidegoko beste agintariekin, hizkuntza politikan jarduten duten erakundeekin daukagun koordinazio maila. Erabili dugu sailaren barruan HPS-ko 3 zuzendaritzak elkartuz gogoeta egiteko eta maila teknikoan sakontzeko. Eta atera ditugun ondorioek beste ondorio praktiko batzuk ere izan dituzu. Aldatu eginda batetik euskara sustatzeko zuzendaritzako diru laguntza deialdia familia transmisioaren atalari dagokionean. Bestetik, Euskal Autonomia Erkidegoko euskara teknikariekin gogo eta bide bat zabaldu da gai honen inguruan. Eta guzti horren sozializaziorako gaur momentu honetan hasten dugun udako ikastaroa antolatu da. Benetan itziar, olakoetan eta gure kasuan behintzat zentzu osoa hartzen dute ikastaro hauek, etxe barruan egindako lanari oihartzuna eta kanpora eragiteko aukera eskaintzen dietelako. Ikerketa eta praktika askotarikoek erakusten digute euskararen erabileran eragiten duten faktore nagusiak bi direla. Batetik, ingurune soziolinguistikoa, eta bestetik, hiztunaren gaitasuna. Hiztun gaituak euskara erabiltzeko aukera gehiago izango ditu, saretua dagoen ingurune euskaldunean. Eta horrek lagunduko dio baita ere, bere hizkuntza gaitasunean aurrera egiten. Beraz, elkarre elikatzen duten bi ardatz dira. Eta bi ardatz hauek zuzenean eragiten dute familia transmisioan ere. Hori erakutsi digute ikerketek. Familia transmisioan eragiten duten aldagai nagusiak direla, ingurunea eta gaitasun erlatiboa. Ikastaro honen aurkezpenean hainbat galdera ipini dira, proposamenean idatzita daudenak eta ez ditut errepikatuko, baina galdera hoien erantzunak izango dira, hemen bildu gaituen gogoeta honetan aurrera egiten lagunduko digutenak. Eta ondorioak praktikoak izan behar dutelako, guretzat bereziki garrantzitsuak izango dira, 2022-2032 euskara sustatzeko ekintza plan berrira eraman behar ditugulako. Eta horren diseinuan oinarri izan beharko dutetelako. Amaitu aurretik, Salvadorren bertso bat, ekarri nahi dutona. Ama, nola zure belaunetan nindukazun denboran, utz nazazu zure bularrean burua pausa dezadan. Nire bihotzak zer sentiduen nahi baitera utzut erran, zure ezpain sakratuetarik ikasi nuen hizkuntzan. Eskerrak eman nahi dizkiet, Josune Zabala Alberdi, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza ikerketa eta koordinaziorako zuzendariari eta bere lantalde osoari ikasturte hau antolatzeagatik. Eta zuei opa dizuet emankorra izatea gogoeta hau eta eskerrik asko zuen ekarpenak guretzako abiapuntu izango direlako. Eskerrik asko.